Gaur irailak 1 gure naziorako egun garrantzitsua dugu. Bi eskintza nagusi direla. Atapurkatik Pankorbora, 1954tik 1996ra iraganai etorkizunara. Euskaldunok independentzia nazionala 1778an eskuratu genuen. Urratzez urratz, Euskal lurralde guztiak Iruña eta Nariarako erresuman elkartu ziren orduko baskoiek. 1954an hasi zen Nafar lurralde konkista. Atapuerkako batailan, handik hurbil dago Pankorbo. Han asesinatu zuten 1926 iraila batean Isaac Puente militante komunista libertarioa. Bere atxiloketa baino 3 egun lehenago bere aterpetik atera zen gaixo bat bizit ikusteko. Geroago falangistek atxilotu zuten eta presaundegira eraman zuten. CNT eta FAIkoak saiatu ziren askatzen, baina ez zuten arraska izan eta hurrengo egunean fusilatu zuten frankistek. Medikoa zen, pertsona osasun zaintzen gain ere gure ama lurraren osasun babesten zuzen ekologista, intelektual anarkista, iraultzaile zaintzoa eta oherenetea. Beti proletarioaren iraultzaren alde, beti langilearen klasearen emantzipazioa eta askapenaren alde lana eta borrokatu murgilduta. Bizkaia jaio zen eta Araban bizi, gaur hemen odolbeltzaren izenean herritar batasunako militanteak, anarkistak eta komunista libertarioak guztien izenean hauxe esan nahi dute. Izak, zure bizitza, gure eredu, herria ez du barkatuko, zure borroka buruaino eramango dugu. Ez dugu amore eman Euskal Arrengile erabat libre izan arte. Euskaldunok klaserik gabe, estaturik gabe, patriarkatu gabe bizi arte. Borrokan segituko dugu, kale bakean utzi arte. Gora Nafarroa Euskal Herri Republika Sozialista! Gora! Gora Euskal Iraultza Sozialista! Gora! Gora komunismo libertarioa! Gora! Gora Euskal Herri Anarkista! Gora!